altzoko haundiaren aurre estrenalerekin zaudete orain topiken. Nondi sortu zen ideia altzoko haundiaren antzezlan hau egiteko? Bueno, egia da, proiektua buruan genuen aspaldi zitetik bultzatuta eta nik ere buruan zerbait egiteko txotxongio eta koruen musikan uztartzen, ez? Eta niri okurritu zitzaidan hartzea altzoko haundiaren historia eta obra bat bihurtzea, bai antzerkien aldetik, bai musikan aldetik, orduan opera bat, ez? Sortzea. Tolosan oso ezaguna dira txotxongiloak, oso ezaguna dira masa koralak ere, bertako kantuengatik zu pixka bat ere guztia elkartu duzu bertan. Bai, hori izan helburua eta bueno, orain arte egin genuen moduan grabazioa kontzertuan bat falta zitzaigun, ez? Musika hor zegon, prestatuta zegon dena, baina txotxongiloak falta zitzaizkigun eta bueno, hemen dauzkaguen. Bertako etxeko abeslaria ditugu, musikariak ere bertako adira guztiak elkartzea, elkarlan hori egitea, nola egiten da guzti hori? Bueno, ordu asko sartzen, koordinazio lana handia egiten ere, eta lan pila bat egiten, bai, besterik ez dago. Jende gazte asko dago bertan, nola reakzionatu zuten zure ideiaren aurrean? Bueno, ilusio handirekin, batzuk ja lehenagotik musika ezagutzen zuten, diska grabatu zutelako, beste batzuk korua bezala Donostiko Orfeoi Txikie, pues berria da hontan, baina bueno, oso kontentu daude haiek eta ni eta denak egia esan. Zuzendari lanetan zaude, baina ez zaude bakarrik. Beste laguntzaile bat ere baduzu. Bai, noski, bai Juanjo Konda beste zuzendaria, ba bueno, txandakatzeko, juteko biak, txandakatzen, nik ezin dudanen beak zuzentzeko eta alrebes. Zuma pertsonen guru zaudete bertan parte hartzen, aurretik edo atzetik? Bueno, ez gea asko, korun daude 28 pertsona, gero daude 5 instrumentista, eta 4 txotxongilo, 3 kantari, bueno, ez gea hainbeste, baina azkenen koordinatzea hau dena ja nahiko lan bada, bai. Bueno, momentuz oso gustoa, oso kontentu daude, animatzen proiektu hau, bultzatzen, bueno, zentzu guztietan oso kontentu. Eta zu, pozik? Oso pozik. Hau oso zaila da, benetan aurrera ematea gauden garaietan batez ere, eta bueno, ba, ezin kejatu, benetan oso kontentu.